Nagusia da, bakarrik dagoen jendea eta etxetikan ateraraztea, tresna izanik, ibiltzea. Orduan, astero txango bat egongo da, txango, bueno, lau aukera daude, bi bide motxak daude eta beste bi luzegoak, eta jendearen arabera, bata edo bestea egingo da. Eta Agenda 21aren bitartez, prozesu bat egin genuen urtebeten, zer egin eta abar, eta bai jubilatuekin, baita ere ikusita beste herrietan egiten zen esperientzia, ibilbideak egin eta horrelako ekimen bat antolatu, ezta? Egia esan ez genuela espero hainbeste, batez ere hasiera batean ze. Karta bat bidali genien, pertsona bakoitzari, 75 urtetiko gorako pertsona bakoitzari animatzen parte hartzeko. Eta baita ere beldurra kentzeko adibidez, makuilutik doalako, edo gurpil aulku batean dijoalako, edo, inor ezagutzen ez duelako, precisamente hori da, gune ahulduena eta gehien potentziatu nahi genduna. Ba, gu jun gea hemendikan gora, udaletxean gora jo gea, eta jun gea, eskola, herriko eskoletaino. Eta handikan ja bueltan, bai, eske batzuk karruan, bastia muleta, gauza guztiekin, orduan, besotik heldu eta, bueltatxoa. Leizaran aldean ibiltzen dira gehiena, zergatik da tokia berezia ibiltzeko. Oxigeno puro esaten da bezala, ez da? Eta gaur joan gera bigarren tunelaino eta buelta eta beste aldeetan joaten gera, gasolinaino, beste aldea eta buelta. Bazkarrotik handa bat ibiltzen dugu eta eske Andoain dakate toki asko ibiltzeko. Arta jendia de atera egiten da etxetikan, pixka bat pereza utzita alderdi batea. Ordu bete pasatzen dugu, orduan, ez da, gehiegi ere ateratzeko ere. Espazioak antolatu genituen ibilbideak, ibilbide irisgarritasuna bermatu behar du, hau da nolabait ere kroskak, espaloiak eta bar ibilbideak antolatu genituen, beraiekin batera, bileretan eta, parte hartu zuten jubilatu elkarteak, zuena elkartea, emakumeen taldea, elkarte ezberdinak, Euskalduna Mendigoizaren elkartea, Urria Safera elkartea, elkarte ezberdinak. A mí me parece una actividad preciosa, pero no solo por la actividad misma, sino por el proceso que ha sido. Me parece un proceso muy comunitario, en el desde que de, desde el principio, el ayuntamiento ha sido una más en la organización, pero que han participado todo el movimiento asociativo de la localidad, desde personas mayores hasta Cáritas, Urria Sáhara, todas las entidades sociales. Y por otro lado, además de fomentar el ejercicio público como una forma de combatir, enfermedades muy normales en personas mayores, además se trabaja el aspecto relacional, pero hemos ido aumentando. El primero fueron 73, luego fueron 79 y la última han sido creo que 91 personas las que se han movilizado. Bi egun kenduta, oso eguraldi txarra egin zula, eta, normalean mantendu egin da. Bataz besteko hori, 60, 70, 80, mantendu egin da, eta hori positiboa da. Y ves gente que igual no ves y se trata de socializar un poco, ¿no? De sacar a la gente a la calle que igual está sola y no tiene con quién salir. Es una excusa para dar una vuelta y luego ya ves tomarte algo y charlar un ratito, ¿no? Que está muy bien. Sí, sí, no, está de maravilla, mejor no puede estar. Porque la persona que no puede ir a un sitio va a otro. Hoy han ido los primeros que le van por escala, los que se atreven a ir más lejos, el otro día fui yo más lejos. Jendia beti bakarka ibili gabe dana bilduta. Ez dia, ez da, Andoain ez da lehenbizikoa. Herri asko daude hola dabiltzanak. La iniciativa que tuvo el ayuntamiento con los mayores ha sido, nunca mejor dicho, formidable. El andar no solamente transmite energía al cuerpo físicamente, sino que también, psicológicamente te ayuda un montón. Además, se fomenta no solamente el que sean personas con una buena movilidad, sino personas con movilidad reducida, que muchas veces son las que tienen dificultades para salir a poder hacer una actividad de estas características, pues en este momento puedan acudir. Y como hoy has podido ver, hay sillas de ruedas, personas con muleta. Jende heldua etxetikan aterarazi, beste lagunak egin, eta momentu hontan bukatu da lehenengo saioa, eta bukatuko dugu salda batekin ere Bajo tabernan. Andoainen ibiltzen naizenean kaletikan kasu egiten dut jendeai lehen ez dut ezagutzen baina aurpegiz, baino ba, eta, bueno, relazio pixkat jendea tartean da ona. Gizarteratzea eta harremanak izatea eta hitz egitea eta ez nuke pentsatuko horrela izango zenik, ez da? Eta izan du da. Nire kasuan ere izan du da. Oain salda eta haragi osila jan eta ha, pintxoa torretako, da jazta. Eta egiten, ba, zazpiok ja txandan txandan, ba, salda ikia eta tokatzen zaiona. Eta gaur goi tokatu zaio eta beno. Preparando, empezamos ayer tarde a las 3. Pusimos a cocer la carne con sus verduras, sus garbanzos, que es lo que lleva, y a las 6 ya lo apagamos. Y esta mañana hemos venido, lo dejamos ya todo preparado, colado, y lo hemos puesto a calentar otra vez. Y ya todo esto picado y ya calentar y nada más esta mañana. El aperitivo, hombre, pues bien, porque viene uno y parece que no, pero pues uno como los coches cuando van ya, que se le va acabando la gasolina. Al final, pues si se repone uno, no está mal. Para mí está de maravilla. Ahora cada uno cuenta la feria según le va. Oso balorazio positiboa egiten dut. Gerora hau salda eta momentu hau ere, bueno, pues elkartzeko batekin hitz egiteko, besteekin hitz egiteko, egia da oso harrera ona eduki dugula. Pena da, ze batzuk esan diete, ja, a ber, bukatzen diala, mendekan bi astezkena falta dira bukatzeko, eta, bueno, segitzeko da pena dala, ja, eta, bueno, ba, a ber, gu gea Santa Cruzko Biriartun elkartean, da presidenteakin egongo naiz, hilabetea ora segitzen dugun. Neri esan didate esate baterako, udalak egiten ez baldin badu, osea, bere programa horretan, ba, zergatik ez, ba, egun horretan, azken egun horretan planteatu, ba, jarraitzea, ba, bueno, ba, ba, elkartu eta atera. Aspaldian ikusi gabekoakin, ba, saldan aitzekiekin, ba, pixkat hitz egiten da, saltxa pixkatian. Oso gustokoa duela bukaera ematea, ba, bai salda eta bai pintxo haragileekin, eta gustoa jaten dute, ez daukate presik, lasai lasai joten dira, tertulin eoten dira. Azkenian helburua gehiago da sozialitatea, ez? Ibiltzea baino. Gainera ere oso positiboa da, udal batek, bete behar duen funtzioa izan behar du herritarrei eskaini, herritarren, eskaera jaso, eta nik uste dut modu honetan eginda, eta hori ere positiboa izango da. Bai.